Nafarroako kontserbatorioan ikasketak egin zituen eta bertan hasi zen ibilbediko kideekin taldeari forma ematen. Irunberri, Erriberri, Zangoza eta Iruñeko 5 lagunek taldea osatzen dute. Bertan abeslaria da eta saxofoia eta pianoa jotzen ditu. Popa baino gehiago da nafarren soinua eta abestiak gai anitzezkoak dira. Dagoeneko 3 disko argitaratu dute. Gaur, ibilbediko abeslaria den Amets Arangurenekin solastatuko gara. Kaixo, Amets, zer moduz? Kaixo, Iratxaldeon, oso ongi. Nafarroako antzerki eskolan egiten ari gara elkarrizketa, duela urte gutxi hemen kontzertua eskaini zenuten. Berezia izan alzen? Bai, begira, 3. disko ateratzen ari ginen, eta 3 kontzertu berezin egin dituen egin. 3 aurkezpen kontzertu pixkat landuagoak, etorriko zirenak, baina pixkat landuagoak, edo hasierako garrantzia puntu horrekin. Eta bat nola ez etxean egin genuen Iruñan, eta ibili ginen pixka lekuak begiratzen. Egia da, Iruña ez dela oso leku erraza kontzertu, esan dezagun ertainak egiteko. Oso areto txiki edo taberna txikitan egiten aldira kontzertuak, edo zentralen edo gaiarren, baina gure bezalako talde baten dako, egia esan antzerki eskola zen lekurik egokiena eta horregatik hautatu genuen. Nola sortu zen ibilbedi eta zer helburuz? Begira, pixkat kasi nahi gabe edo, hasi ginen elkartzen, institutoan elkar ezagutu genuen lagun batzuk, institutoan eta aldi berean konserbatorioan ere geunden lagun batzuk. Ez dakit denbora baten eraman esan ez, egin behar dugu zerbait, eta pixkat batean oso azkarretan nahi gabe, 5 lagunari ginen, 3 elkartu ginen lehenengo, eta gero 5 izatera pasa ginen, eta talde gisa hola ja formatu ginen. 2019an uste dut, 2019aren hasieran, izan zen pixkat, lagunak gara, denok daukagu musikarekiko lako zaletasun bat, eta abertze pasatzen den elkartzen baldin bagara, pixkat hortik izan zen. Eta zer musika mota egiten duzuela esango zenuke? Galdera askotan egiten diguten galdera bat da, ez dut uste denik zaila esaten egiten dugu musikagatik, baizik eta ni oso txarra naizelako lako klasifikazioekin, eta horregatik normal esaten duguna da popa egiten dugula, horren barruan gauza asko sartzen aldirelako. Gero egia da, taldekide bakoitza mundu batetik datorrela, batzu gehiago txarangen mundutik, beste bat igual gehiago musika klasikoaren mundutik, eta uste dut popa baldin bada ere, ertz horiek ere batzutan ikusten direla. Abestietan nabari da hitza zaintzen duzuela, zergatik? Azkeneko urtetan hartzen baldin badugu euskal musika esan dezagun, uste dut letrak zuen protagonismoa asko galdu duela. Edo bintzat nik entzun izan ditudan taldeetan. Moda kontua izan daiteke estiloaren araberakoa ere. Nik pertsonalki izan dudala musikarekin batera igual beste zaletasun bat izan dena idaztearena. Eta askotan fijatu naiz ere beste jende baten kantuen hitzetan. Asko pasatzen zait, letra on bat duen kanta batean, letra ona baldin bada musika ezain ona izateak ez didala inporta, baina naizta musika ona izan kantu horren letra ez baldin bada minimoki ona, niretzat kantuak asko galtzen du. Debaterako gaia ere bada, ze musika egiten dugula esaten da, orduan
ez dakitze punturaino justifikatu daiteken niretzat askotan musikak egon behar duela hitzen esanetara eta ez alderantziz. Lio honen guztiaren ondotik, laburbilduz, ni normalean beti abiatzen naiz idatzitako zerbaitetik. Orduan, normalean kantu bateko hitzak izanen diren hori, lehenago nire kuadernoan izan denez edo poema bat edo idatzi ditudan ideia batzuk, eta esan ezagun independienteki zentzu bat duen zerbait izan da, igual horregatik ere dauka gero kantuan bertan ere protagonismo bat edo garrantzia bat. Ez dut inoiz izan musika bat eta pentsatu, honi sartu behar diot letra bat bai ala bai, orduan edo zer. Idatzi hori ez dakit zer gustatzen. Eta gero ez garela talde instrumental bat, eta uste dut hori ere autu bat izan dela. Eta autu horrekin konsekuente edo koherente, iruditzen zait, erabaki baldin badugu hitz batzuk kantatuko ditugula, zerbait esan behar dutela hitz horiek. Eta nolakoa izaten da hitza edo letra horien sortze prozesua? Orain arte, eta diot orain arte ez dudalako biderek itxi nahi, taldeko bi kidek batez ere ez, Ibaik edo nik zerbait idatzita dugunean, edo eramaten dugu taldera zuzenean, edo hitz horiei jartzen diogu musikaren bat eta orduan eramaten dugu taldera. Esanen nuke, de hecho, Ibaik nire kontrako bidea egiten duela normalean. Lehenengo musika bat dauka eta gero idazten ditu musika horrendako hitzak. Zer espero duzu sentitzea zure letrak entzuten dituztenek? Begira, bada gauza bat, eta igual oso ideala da eta oso zaila, bai, uste dut zaila dela. Uste dut Bourdieu zela esaten zuena gustoa dela, hau da, zuri zerbait gustatzen zaizula, ikusten duzunean, zure barruan sentitu duzun zerbait, beste norbaitek ongi ordenatu, ongi laburtu eta ongi, ez dakit, gorpuztu duenean. Izan eskultura batean, izan galtza batzuetan, izan esaldi batzuetan. Hau da, zuk zerbait irakurri ez duzunean, ostras, nik hau noizbait pentsatu dut, baina ez nintzateke gai izanen hain ongi adierazteko. Esaten du hori dela gustoa. Pues nahiko nuke norbaitek, ez dakit, igual pixka de flipada da, baina norbaitek igual nire letraren bat irakurtzerakoan pentsatzea, ostras, enintzateke iritsiko honetara, baina honek balio dit nik pentsatzen dudan zerbait edo sentitzen dudan zerbait ordezkatzeko, edo esaldi honek balio dit honetarako. Uste dut hori litzatekeela nire helburua edo gero izatea inbesti interesatzen galdetzen dutenean zertaz doa kantu hau. Ez zait gehiagin interesatzen horren atzean dagoena. Zuri zerbait esan baldin maizu, ongi lortu dut, egin batean lortu nahi nuena, eta bestela hurrengoan saiatuko naiz pixka bat gehiago. Eta hausnarketa hori euskaraz egitea izan ere, egiten duzuen guztia euskarazkoa da. Hautua da edo zerbait naturala da? Hautu bat da, hori seguro. Ez dakitze puntutaraino den kontzientean ikonzientea, zeguk ez dugu inoiz esplizitatu. Kantak egin ditugu euskaraz, bai ala bai, ez. Uste dut, bostok pasagara deredutik, dereduko eskola edo ikastoletatik, eta nahi ala ez uste dut modu implizituan badugula euskararen aldeko militantzia bat pixkat barneratua. Egin batean euskaraz pentsatu dezakegu, batzuk gehiago beste batzuk baino gehiago, baina ez gara egunean euskaraz bizi diren bost gazte, momentu honetan hemen hori ez delako posible. Orduan, naturalki ateratzen da egin batean, nire kasuan beti idatzi izan dudalako euskaraz, baina horren atzean ni kontziente naiz gauza batzuk seguraski gazteleraz errazago idatziko nituzkela, baina hau da egin nahi dudana eta egin nahi dudan modua.
Hain zuzen ere, zuk euskalgintzan lan egin duzu eta gainera euskaraldiko koordinatzailea izan zara. Garrantzitsua da euskara bultzatzea? Erantzun azkarra eta simplea da bai, baina horren atzean gauza asko dago. Uste dut hasteko kontziente izan behar dugula, Nafarroa garaian berezko bi hizkuntza ditugula, noski egoera oso diglosiko batean bizi gara, hau da hizkuntza batek bestea zapaltzen du une oro, oso desorekatua da egoera eta beste aspektu askotan egiten den bezala, izan genero berdintasuna adibidez, edo edozein eskolatan ikusten denean haur batek behar gehiago dituela, egiten dena da horri laguntza biderkatu, ez? Ez da egiten, ez, 20ko klase batean haur bat da, orduan, bueno, ez zaio tokatzen irakaslerik, ez alderantziz egiten da. Behar gehiago dauka berak, orduan, igual irakasle bat bakarrik behar du berarendako. Eta konparaketa hau egiten dut, askotan kostatzen zaigulako ikustea egoera minorizatuan dagoen hizkuntza batek baliabide gutxiago baino gehiago behar dituela. Hau da, guk egiten duguna ez dugu egin behar dagoen egoera soziolinguistikoaren arabera, baizik eta helburutzat dugun egoera horren arabera. Baina esanen nuke importantea dela ere, historiari eta jakintzari errespetu pixkat izatea eta erabakitzen diren gauzak erabaki egitezela jakinda nondik gatozen eta zer izan garen eta zer izan den lurra hau urte luzez. Eta Amets, zu ere ezagutu nahi zaitugu, aisialdian zer egiten duzu, zer zaletasun duzu? Banaiz persona bat nahiko kolapsoa bizian denbora guzian, beti apuntatzen ez gauza pila bat egitera, hori, lanean ari naiz, baina master bat ere ari naiz egiten, baina musika talde bat daukat, baina sortzen da, ez dakit gaur, adibidez, asteartetan joaten naiz kantu tailer batera, ibiltzen naiz alde batetik bestera. Egia da, gero, kanpotik begiratzen baldin badut, gauza horiek guztiek kulturarekin daukatela normalean zerikusia, bai, izan musika, mugitzen naiz kontzertua ikustera ere leku pila batera. Orduan nire zaletasuna igual, esan dezaket... Kultura dela. Bai, hola orokorrean. Amets, mil esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Zuei eskerrik asko.